Hori Elisa sartzea izan, Andriek umiuki, da 40 egunera umiegaz Elisara joan izan, purifiketak. Oinoko abadie baten ezaban. Hau da ezera, munduen dagoenik geuserik, handizena da ume bat mundure ekartia. Persona bat jangoiko antzako ekartia. Da Andrie 40 egunin gero kastigeu detzien. Hori, ze mentalidade edo zer da hori ba. Eta etxean egon behar izten zen? Bai. Etxeetik urten barik? Bai. Solora edo, bierren igual urtengoan. Ni neutxik izan izena zer ez da, nik horren zerik. Baina, bierren urtean, bai, Elisara ezin sartu. Eta Elisan sartzeko, egiten zen... Ez, haxe, unie hartun da ama joan, da ba, beren kasinoan batean, neuk iztot hori ikusi, beren kasinoan bat emon gotzen, da listo. Da, jazta. Da, oinetor zein eta tronto mekan Elisara. Joaten bazan Andre bat konfesetan, Andre izitezen beti errudun. Lehenengo eta behin, gizonari ezetz, zezoan arloan, ezik etzan esan. Iten bauren umea iteko ernarituten espazan Andrea, errudun zen Andrea. Orduen, eiten bazan ume bat gehiago, da ernari geratuten bazan Andrea, ernari embarazada, errudun zen Andrea, gizonak ezekoen errurik. Orduan, umeak egozan pordokiar. Ze, bakotxean, zei edo zazpi ume. Bai egoten zan, gauze bat naturak egiten dauena. Urte terdi, urte bien, Andreak kiti emoten dauen artean, ez deko hilekorik eta ez deko ovulaziorik. Eta horrexez salbeta zituen. Beti ezitezen Andrea pekatari. Joaten zian domeketan edo nosonos konfesetan, eta ezotzien emoten absoluzioa, eta Andrea esan joan iziten komulgetan. Eta orduan geratut esan atzamarragaz, zaten, nazara konfesetun dezara komulgetan, joan, zeu zer egon da hor. Hortzi kulturen barru bizien. Zeti agirien. Nik esaten dut, ailenako abadiak zerun badoz, ni banoa zeruti. Erromerire urteten zenduenean eta mutilek etorten jatzu esan jantzazke edo zeuek urtenten zenduen neskak edo... Musiki entzuten genduen lehenleko urten bi ergeak utantzan. Neskak, Da gero mutilek etorten jaku zen dantzia eskatzen. Gure denporan hori izin zen. Da taberna eta joeterik eta pentsau ez. Bai, Andrak tabernara, bueno, pentsau ez. Txarri itxeostean gibela atuan jaten zan, ez da? Bai, lehenako hase jaten zan. Gero eskeginten zan txarrie behin garbitute itxi, gure garda trapuziko ikasa zikitu ondo, da eskegiten zan txarrie. Da orduen, ja, dano, tranquilo, paradut, gizonak maire, Andrak ez. Andra normalean, edo tripe garbitan, errekara jaten ziren, klaro. Erreke augite benak errekara, edo iturrin bat augite ben, ara. Da bien bitartean, Andran bat edo lotut esan, gizonak jaten. Bai. Lehenoko usue hori zizan. Bete beti norte entxen.